Etxe duina, gazteek kudeatutako lokala, herriko jaien prestakuntza, manifestaldiak, herriaren nahiak. Urteak daramatzate gazteoi oinarrizko eskubideak ukatzen dizkigun sistema inposatzen. Honen aurrean, beste herri asko bezala, Sopelan ere eredu alternatiboa bultzatzen ditugun eragileon indar metaketaren ondorioz, egunero herri aske, libre eta koloretsuagoa bihurtzen ari gara. Trencan esquemes que dan pisar, crean nous espais per poder pensar. Obrin-nos pas, continuen avançant, recuperant el somni que tots hem somiat. Plaza Beltza Kultur Elkartea, Sopelako eguzki, gazte mugimendua, gazte asamblea sopelostarra. Honen eredu argiak gara. Ukatutako eskubide larrinetariko bat etxebizitzarako sarbidea dugu. Politikoen borondate falta, espekulatzaile negozioak, Sopelaren herri eredua, soldata prekarioak eta epela aurreko kontratuaren aurrean, gazteoi ezinezkoa egiten zaigu etxebizitza propioa izateko behartzen diguten baldintzei aurre egitea. En un momento más va a ser millor que em va passar, va crecer a més d'un tancats fiscal, em va despertar, va creure que m'estaven fent, va creure que era el meu present, i ara no canta per cantar, si ara cantes per pensar. Zer esanik ez, gazteen parte hartzerako guneen inguruan udal honen politikari buruz. Autogestio, parte hartze eta sormenerako gune azketa irekiak diren gaztetxe zein lokalak ez ditu nahi. Azken urteotan eremu hauek desagertaraziz eredu privatizazioa zintzuki bultzatuz. Beraz, udala gazteen sormenari muga jartzen saiatzen da, gazteekin kontaktu gabeko programazioa bideratua eskainez. Sormena profesionalizatu eta burokratizatuz gazte sormen herrikoia eta ez erregistratuei trabajarriz. Honen aurrean gazteak ez gara kikinduko, eta bide asamblario, autogestionatu eta parte hartzaileak hartzen jarraituko ditu, gure nahiak eta ametsak egin bihurtu arte. Horrela, eguneroko borroka eta konpromisoarekin, ametsak errealitate bilakatzen ari gara. Sekeko gaztetxea bizimolde honen adibide garbiena da. Azpimarratzekoa da, urte luze honetan Sopelako gazte guztiei eskainitako programazioa. Era parte hartzailean eta gazteak sorturikoak. Eredu aldatzearen borroka honetan, geldigune berezia egiten dugu Sopelatik kanpo baitituak diren preso eta ieslari politikoen eskubideak aldarrikatzen. Gotxon, Raquel, Luis, Xabi, Urko, Xabi, Sergio, Olga. Ares eta Rubalcaoren esanetan, gaztetxean ere haien argazkiak kenduko ditugu, baina ez haien mehatxu edo izunengatik, baizik eta laster gurekin izango ditugulako, Gabi eta Jontxu gurekin diren bezala. Barroten atzean, udazken kolorean negua dirudi. Kanpoan, naiz barruan, hotziturik gaude. Kanpoan, naiz barruan, hotziturik gaude. Asko dira sopelostarrei ukatutako eskubideak eta asko dira Sopela herriak jasandako suntziketak. Lan eta borroka hildo ugari garatzeko eta gauzatzeko ditugu mahai gainean, baina gure herria maite dugun indar berarekin eremuz eraiki egingo ditugu.